Beno arratsaldeon eta eskerrik asko gaurkoan Oiartzun museora gerturatu zareten guztioi, ondo dakizuen bezala, datozen minutuetan Irunero aldizkarirako eta Txingudi online edabideetarako elkarrizketa bat grabatuko dugu zuzenean. Eta horretarako, lehenik eta behin eskerrak eman behar dizkiogu Irungo udalari, zehazki Euskara zerbitzuari, izan ere proiektua aurkeztu genienean eskuzabaltasunez erantzun zigutelako, eta proiektua aurreratzeko laguntza guztia eman zigutelako, eta era berean ere, Oiartzun museoari gaurko elkarrizketa hauei izateko lekua eskaini digutelako, eta nola ez ere, irudi hotxekoei mikrofonoak eta gure ahotsa entzun dadin laguntza guztia emateagatik. Eta gaurkoan hemen bildu gara, gai interesgarri eta garrantzitsu baten inguruan hitz egiteko, hain zuzen ere nolako garrantziak duen ama hizkuntzak psikoterapian, eta horretarako gurekin Estibaliz Zubialde dugu, Lasai Psikologiako psikologoa. Eta, aipatu behar dugu gaur egun arte egoitza Donostian izan dutela, baina hemendik utxira ere, Irunen ere, zentronek egoitza izango duela, beraz, aitzaki hau baliotuz, proiektua aurrera atera nahi izan dugu, eta elkarrizketarako gaia atera dugu, beraz, zer moduz Esti, ondo? Oso ondo, eskerrik asko Ainara, eta eskerrik asko ere gainontzekoei. Jakin dezazen, elkarrizketak bi zati izango ditu. Lehenik eta behin, Irunero eta Txingudi online edabideetarako grabaketa egingo dugu, gure elkarrizketetan normalean egiten dugun bezala, baina gero ere galdera erantzunetarako tartea zabalduko dugu, norbaitek zalantzarik badun, edo zerbait partekatu nahi badun, horretarako aukera izan dezan, beraz, besterik gabe, elkarrizketarekin hasiko gara, eta edukia zuen interesekoa izan dadila espero dugu. Beraz, gaurkoan Oiartzun museora gerturatu gara, eta gurekin kameraren aurrean, Estibaliz Zubialde dugu, Lasai Psikologiako psikologoa, orain arte egoitza Donostian zuen zentroa, baina hemendik aurrera ere Irunen izango duena, eta datozen minutuetan ama hizkuntzak duen garrantziaren inguruan arituko gara, eta horretarako lehenengo galderarekin hasiko gara, hau da, ea nolako lotura dagoen ama hizkuntzaren eta psikoterapiaren artean, zeren lotura badago, ez da? Bai, badago, Ainara. Izatez, psikoterapian emozioekin egiten dugu lan, eta segun eta bizitzako zein egoerekin ere bai, eta azkenian hizkuntzarekin egiten dugu lan ere bai. Beraz, ama hizkuntza, norberen ama hizkuntza errespetatzea oso garrantzitsua da. Izatez, ama hizkuntzak zuzenean daukalako harreman handia, emozio sakonekin eta memoria traumatikoarekin. Aipatu behar dugu, terapiara goazenean, terapeutaren eta pazientearen artean nolabaiteko harremana sortzen dela, beraz, horretan ere ama hizkuntzak nolabaiteko garrantzia izango du, ez da? Bai, psikoterapian garrantzitsuena izatez, aliantza terapeutikoa da. Eta azkenean, profesionalak benetan harrera egitea euskeraz eta lanketa sakona euskeraz egitea, norberaren ama hizkuntzan egitea, garrantzi handia dauka, izatez. Aipatu behar dugu ere, ama hizkuntzatik harago bestelako kontuekin lotura duela, ez? Adibidez, inkontzientearekin, ametsarekin, zer kontatu dezakezu honen inguruan? Bai, azkenean, guk sortzen dugun memoria eta biltzen ditugun gertaera eta egoerak prozesatzen ditugun gure atxikimendu referenteak izan diren pertsona horien hizkuntza berean. Horregatik da gure ama hizkuntza. Orduan, super garrantzitsua da benetan horiek horrela atenditzea. Aipatu behar dugu ere, beste aldetik, memoria traumatikoarekin nolabaiteko lotura duela, ez? Azken finean konturatu gabe, hor ere lotura bat baitago. Bai, guk kudeatzen ditugu azkenian 2 urte ditugun arte ez dago hizkuntza sortua edo barneratua behintzat. Eta 2 urtetik aurrera edukitze ditugu hizkuntzak eta gure barne ahots hori bezala sortzen hasten da. Beraz, memoria traumatikoan kudeatzen diren egoera guztiak, gertakari guztiak eta gure ama hizkuntzan kudeatzen dire. Ez beste hizkuntza batian, naiz eta elebiduna izan edo eleanitza. Hori da, azken finean, hau askotan pentsatzen ez dugun zerbaita, baina horrela da benetan. Bai, guztiz. Eta aipatuko dugu ere, beraz, arazoak sortu daitezkela. Aipatu dituzu testuinguru elebidunak, edo eleanitzak, hor arazoak sortu daitezke, ez adibidez itzulpenak egiten direnean, edo psikoterapian ere, egoera hau gertatu den zerbait izango da, ez?
Bai, izatez, esan behar nizun, izatez ez dauka zentzurik, badauka zentzua psikoterapia beste hizkuntza batian egitea. Baina norberaren ama hizkuntza errespetatzea funtsezkoa da. Ze azkenean ez dauka zentzurik, norbaitek emozionalki espresatu behar duenean edo bere historiako zenbait narratiba egin behar ditunean, beste hizkuntza batian egitea. Azkenean ez duzu lortzen sakontasun berdina eta pertsonak ez ditu lortzen insight edo katarsis edo sentitu behar dituen gauza batzuk ez ditu hain zuzenki egiten. Eta konta inguzu, hizkuntza aldaketa hauek gertatzen diranean terapia baten erdian, hau da, aberasgarriak dira, positiboak dira, edo guztiz kontrakoa gertatzen da, kaltegarriak dira ez du prozesuan laguntzen. Nora antzematen dituzuen zuek psikologeek hizkuntza aldaketak gertatzen direnean prozesu baten erdian? Izatez, gizarte elebidun batian oso naturala da, batian hizkuntzak aldatzea edo zenbait txertak eta egitea baina egia da psikoterapia testu inguruan azkenian nabaritzen dela pertsona batian ezaka garrantzi berdina partekatzea kontenido edo zenbait gauza emozional edo lanekoak izatea. Segun eta ze testu inguruan ari dan, nabaritzen dugu batzutan, hizkuntza aldaketa izan daitekela, adibidez, arlo profesionalean erabiltzen duela bere bigarren hizkuntza, baina batean ari danean bere bizitzari buruzko zerbait aipatzen, sakontasun batean bere ama hizkuntzan egiten du. Batzutan eman dezake eta izan daiteke distantzia hartzeko moduko zerbait edo eta justo kontrakoa. Eta zuek terapeuta gisa horrelako egoeren aurrean nola erantzuten duzuen? Hau da, aurreko hizkuntzara bueltatzen saiatzen zarete edo nolako erantzuna ematen zaie egoera hauei? Beti ere pertsonaren erritmoa errespetatzen. Izan daiteke, beste gabe esan dizudana, adibidez arlo profesionaleko zerbait izatia, eta hor errespetatzen zu takito, beti errespetatzen zu, edo eta kontutan edukitzen duzu agian azkarregi juntzarela edo pertsonak pixkat defentsa mekanismo gisa erabili duela bere bigarren hizkuntza hori. Eta aipatu dugu ama hizkuntzak nola ez gure haurtzararekin eta txikitan sortu ginen bezala horrekin lotura duela ez. Azken finean esan dezakegu ere identitatearekin eta gure sustraiekin zuzenean lotutako zerbait dela ez? Bai, guztiz. Azkenian psikoterapian eta lanketa pertsonalean oso garrantzitsuak die guren sustraiak, guren nortasuna, eta azkenean gure ama hizkuntza benetan eremu hortan errespetatzea funtsezkoa da, super garrantzitsua da, batez ere beste pertsonak sentitzen duelako onartzen degula, bere kultura errespetatzen degula, eta bere testu ingurua eta bere familia ere, bere historia azkenean errespetatzen degula. Orain arte kontatu diguzunagatik beraz, ulertzen dugu hau funtsezko zerbaitela, eta beraz, ez genukela arazorik izan beharko, gure ama hizkuntzan psikoterapia edo terapia jaso ahal izateko ez dakit hau beti betetzen ote den, baina hala izan beharko luke ez da? Bai, izan beharko luke, hipotetiko batian, egia da ez dela ez da ere erreixa, Beti ere diot, garrantzitsuena psikoterapia batean aliantza terapeutikoa sendo bat sortzea da, bai pertsona, bai profesional artean. Beraz, harremana eta binkulu hori sendoa izan behar du, segurtasuna nabaritu behar du, hori da garrantzitsuena. Baina bai, ez luke izan beharko aukera bat euskeraz egitea kasu honetan psikoterapia. Ez luke izan beharko, baina egia da, batzutan, traba batzuk badaudela, eta zenbait, ez dakit, agian ere askotan beldurra sortzen dela profesionalen gandik, azkenian, edonork ez, nahi dugu zerbitzu on bat eman, ez, azkenian beste pertsonarentzako, eta nik uste askotan ere beldurrak egon daitezkela pixkat. Hori da, zuk ondo aipatu duzun bezala, beldurrak sor daitezke hor erdian, hau da, intseguritate falta horiek, askotan ondo azaltzen zenuen bezala, zerbitzu on bat eman nahian, igual azkenean hizkuntza bat edo beste aukeratzen dugunean, autu bat egiten ari gada, goza baten eta bestearen artean, beraz, nola apurtu ditzazkegu beldur horiek edo ze gomendio edo aholku emango zenukezuk alde horretatik? Gomendio ez, baina egia da azkenian pertsona batek edozein pertsonak apurtzen dituen bezala bere beldurrak psikoterapia batean hasteko, azkenian pertsonak gure aurrean biluzten die.
Beste aldetik, pixkat ariketa berdina egitea. Lasai hartzea eta benetan daukan garrantzia ematen gaiari, ze ez da zerbitzu gisa zerbait eman behar dana, baizik eta benetan beste pertsonaren nortasuna onartzea dela. Eta Euskaldunen zutabe garrantzitsua da. Orduan, benetan garratzea eman eta malgutasunez hartu. Esan nahi dut, ez dezu zergatikan ez da ere hizkuntza bat guztiz aukeratu behar, baizik eta igual pixat umila izaten eta gertutasunetik aipatzen, saiatuko gera psikoterapia euskeraz egiten, baina agian zenbait hitz edo zenbait ez dakit, teknikoki azaldu behar badezu ezagitzer, esate duzu, gaztelaniaz egingo dut, eta seguruenik beste pertsonak ondo hartuko du. Hori da, gizarte euskalduna aipatu berri duzu, horren inguruan galdetu behar nizun ere, izan ere, hori, azken finean gizarte bakoitzak bere ezaugarriak dauzta, bere izateko era, bere historia, konta iguzu, adibidez, gizarte euskaldunarentzat nolako abantaiak izan ditzakeen, euskaraz terapia egiteko aukera hori euskura izateak. Edozein pertsonarentzat, esan nahi, ez bakarrik, baina euskaldunentzate baina azkenean, edozein pertsonarentzat bere amaizkuntzan psikoterapia egitea, egingo du terapia hori eraginkorragoa izatea. Eta honi buruz daude ikerketa pila egin da. Baina euskaldunen kasuan, oraindik are gehiago oso garrantzitsua da, ze azkenean euskera hain zuzen izan da, urtetan zehar zapaldutako hizkuntza bat. Ez da, badakigu nondik datorren, eta azkenean badaude emozio batzuk hor estaliak izan direnak. Eta lotxa edo egon daitezkenak, ez da? Orduan, guk batzutan aipatzen dugu ez bakarrik gai honi buruz, beste gai batzuei buruz ere bai, trauma intergenerazionala deitzen dena. Azkenean, belaunaldiz, pasadien, zenbait emozio edo familietan ere egondako narratibak eta minak badaude. Beraz, gaur egun benetan, baina ez, benetan psikoterapia bat guztiz euskeraz egin alizatia, oso nolabait min guzti horiek konpondu ditzazkeen, simbolikoki konpondu ditzazkeen aukera oso polita da. Eta aipatu dugu azken finean ama hizkuntzak lotura asko dituela, lehen aipatu ditugu ametsak, memoria traumatikoak, ere esan dezakegu hor metaforak eta esamoldeek ere paper garrantzitsu bat jokatzen dutela prozesu terapeutikoen erdian, ez da? Bai, azkenean hizkuntza da gure ibilgailua psikoterapian, baina berdintxu edo haundiago erabiltzen ditugu, haindik gehiago erabiltzen ditugu metaforak eta simbolikoki erabiltzen ditugun gure tresnak. Eta bai noski, hoientzako ez baldin badezu pertsonaren ama hizkuntzan egiten, psikoterapia galdu dezakezu informazio ez dana hain zuzena, ez? Baina guretzat oso baliozkoa dana. Horixe da, aipatu behar dugu azken finean familia hizkuntzarekin, eta hau da, guk konturatu gabe gure barnean egiten ditugun elkarrizketekin eta ere, lotura ere hortxe dagoela, ez da? Bai, azkenean oso argia da. Bakoitzak edonork badaki, norberak badaki zein hizkuntzatan egiten duen amets, eta agian ere egin dezakezu zure bigarren hizkuntzan edo eta agian hirugarren hizkuntza batian, baina beti gaiak oso zehatzak die. Amets egin dezakezu adibidez zure lanari buruz, zure bigarren hizkuntza batian, baina beti sustraietara juten zarenean, emozio sakonetan ibiltzen zarenean, agertzen dena zure ama hizkuntza da. Azkenean gure txikitako pertsona hoiekin egin dugun, hitz egin dugun hizkuntza da. Orain arte ere haurtzaroa azaldu zaigu gai bezala, hainbatetan, aipatu behar dugu ere aurrentzat adibidez hemen euskaraz terapia egiteko aukera izatea, berezeki lagungarria izan daitekela, ez? Zergatik? Bai, txikiekin azkenean guk egiten dugu lan, psikoterapia batean, jolasarekin, metaforekin, marrazketak eginez, eta txiki batentzat bada izatez arraroa terapia batean hastea, batian ez ezagun baten gana joatea, gainera ez baldin badegu txiki hori, ez baldin badiogu harrera egiten bere ama hizkuntza danan, euskeraz ez baldin badiozu egiten, oraindik arrotzagoa izan daiteke. Orduan,
txikiekin betidanik garrantzitsuena da segurtasuna zen, edo zeinekin, baina txikiekin oraindik gehiago, segurtasuna edukitzea. Eta zure esperientziaren arabera, hau da, hainbat urte daramatzazu zuk jada psikologo bezala lanean, konta iguzu, ez dakit aldaketarik nabaritu duzun, hau da, zerbitzuaren eskarian, euskararen aldetik, hau da, zerbitzua euskaraz eskatzen duen gero eta jende gehiago aldagoen, jendea harritzen alden, oraindik zerbitzua euskaraz jasotzeko aukera dagoela dakienean edo pixka bat, zer nolako bilakaera ikusi duzun zuk alde horretatik? Bai, oso baikorra, egia esan, eta ni asko pozten naiz hontaz. Badago jendia zuzenean galdetzen dizuna, bueno, noski zuzenean euskera zibiltzen dena, baina zuzenean galdetzen dizuna, mesedez terapeuta euskalduna izatia. Eta ni hortaz oso harro nago. Ze aldarrikatu behar da, eskubidea da, norberaren eskubidea da, benetan zerbitzu on bat jasotzea eta zure ama hizkuntzan jasotzea. Eta laburpen bezala edo azken galdera gisa konta iguzu, ez dakit ama hizkuntzaren inguruan, ibili gara elkarrizketa osoan, baina benetan ama hizkuntzan egiten ez bada ere, terapia azkenean lagungarria izan daiteke, edo ez du hainbesterako balioko azkenean, zein izango litzateke zure ondorioa? Terapia profesional on batekin, eta batez ere kalitatezko pertsona batekin, hor, psikoterapia eta espazioa eusten, beti izango da lagungarria. Baina egia da, eta ez da bakarrik nire esperientzia, baina benetan ikerketek aipatze dutela, psikoterapia bat eraginkorragoa izango dela norberaren ama hizkuntzan. Lagungarria izango dela, seguro. Batez ere, pertsona eroso sentitzen baldin bada, seguru sentitzen baldin bada, ikusita sentitzen baldin bada, eta lagundua sentitzen baldin bada. Eta hori benetan ematen baldin bada. Lagungarria izango da, seguro. Baina eraginkorragoa, beti eta zuzenagoa norberaren ama hizkuntzan. Ze hori da, emozio sakonetarako eta memoria traumatikorako erabiltzen dugun giltza zuzena. Kontatutako guztia eskertzen dizugu Estibaliz, mila esker gurekin izateagatik eta partekatu diguzen informazio guztiarekin, zeren nik uste oso lagungarria izan dela. Zuei, mila esker zuei, gai hau benetan planteatzagatik eta galdetzeagatik.